gainera borrokatzeko koordenadetan, ez, txosten horretan bai, bueno, jarri genituen arlo desberdinak mai gainean, ez? Nola zeharkatzen gaitu prekarietatea gure bizitzan arlo desberdinetan, baina zertaz ari gara, ez? Pixka bat egin nahi izan duguna gazte bira honetan izan da arlo horiek mai gainean jarri eta lanketa desberdinak egin, ez? Orduan, laburre esan da ere, dosierrean aipatzen duguna da, prekarietatea ez dela zehozer eskojunturala, ez transizionala, dela zehozer elementu bat geratzeko etorri dena, eta ikusten dugu, ba, bueno, ez, gaur egungo gazteria den egoeran zenolako isla daukan, ez, alde batetik. Ba, ikusten dugulako krisi garaiek egin duena izan dela areagotu gure esplotazio egoera, eta beste alde batetik, ez dela gazte garaian ematen den elementu bat bi urte eta pasatuta ba, bueno, bukatzen dena edo nalako. Ikusten ari gara zelan gure ziklo hauek luzatzen ari diren bost, zortzi, hamar urte pues, esaten genuena ez, benetan bizi proiektu duin bat garatu ari. Hasi ginen Gasteizen hezkuntzaren lanketarekin eta hor bai, bueno, gure ustez hezkuntza eremua bai dela eremu bat mugarria edo oso importantea izango dena burujabetza prozesu baterako eta beraz hezkuntza burujabetzaz hitz egitearen beharra jarri genuen mai gainean. Bueno, des del CPC, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, fa anys que treballem per construir un marc educatiu propi al conjunt dels Països Catalans, tant a nivell de secundària com d'universitats, i això ho basem en uns eixos principals per construir un ensenyament públic de qualitat, feminista, popular. Entenem que la república l'hem de construir des d'un punt de vista a nivell educatiu que respongui a uns interessos de l'estudiantat dintre de la República Catalana i en el marc dels Països Catalans, evidentment, també, però que no segueixi mantenint el mateix model d'educació precaritzadora que ara ens té lligats, sobretot a les classes populars. La república la construirem també des de les aules, però la construirem en unes aules on tothom pugui accedir-hi, on l'educació que es construeixi, el model que construïm a la futura República Catalana ha de respondre als interessos de les classes populars, ha de ser completament inclusiva perquè ningú quedi fora de les universitats i sense l'oportunitat d'estudiar. Bilbon gehiago ibili ginen hitz egiten enpleguaren inguruan eta horri lotuta prekarietatearen kontra borrokatzeko ze tresna ditugun, ez? Ni doktore gaia naiz, hau da, Euskal Herriko Unibertsitatea nire tesia egiten lan egiten dut, EHU kontratatuta. Gazteak gara, askotan ikasleak gara eta orduan zuzenean geure langile izaera aukatzen dute. Azten zarenan hitz egiten beste langile prekario batzuekin ikusten duzu, azkenean arazoak oso antzekoak direla. Bai, bizitza antolatzerako orduan, bai, soldata oso txikiak direla, lan orduak oso luzeak, ez da posible 900 € kobratzea eta alkilerra edo alokairua 800 € kostatzea. Horrek esan nahi du ezin duzula bizi. Eta hori holan izan da, eta gehiengo zabal batek holan bizi dutenez, bai, nik uste dut oso aukerak daudela artikulaketa edo artikulazio bat garatzeko, eta aukerak baino behar bat dala gau, orain txeretan. Talde batetik, bueno, Donostin ere etxe bizitza hitz egin genuen gehiago, nola, bueno, emantzipazio prozesuetan guk gero eta zailtasun gehiago ditugu gazte bezala. Emantzipatzeko eta proiektu, ez, bizi proiektu bat aurrera eraman ahal izateko. Gez, gazte emantzipaziorako sarea da, Gasteizko sare bat gara eta pixkat gure helburua da lantzea etxe bizitza problematika gazte perspektiba batetik eta okupazioa tresna nagusi bezala erabilita. Uste dugu gazte emantzipazioa ulertzen dugula, sistema korrela transmititzen digulako, hori etxe bizitza bat eskuratu, lan bat eskuratu, familia bat osatu, eta bueno,
gaur egungo sisteman etxe bizitzarako sarbidea da edo alokairua edo hipoteka, ez? Eta oro har gazteo ditugun lan baldintza prekarioekin edo langabeziarekin basaia da. Uste dugu eman dela orokorrean egoeraren normalizazio eta asimilazio bat, ez? Guztiz sumiso gaude planteatzen den ereduarekiko eta lehenengo pausoa izango litzatekeela eredu hau kuestionatzea eta borrokatzea. Gero guk planteatzen dugun alternatiba eta borrokatzeko modua okupazioa da, baina milaka daude eta guk sortu behar ditugu. Irunean egin izan duguna da gehiago, ez? Hau, begirada feminista batetik gehiago englobatu eta pixkat eremu horietatik hitz egin pixka bat gazte eta emakume bezala, ez? Nola zarkatzen gaituzten zapalkuntza hauek guztiak. Tebira ibilbide honetako lehenengo puntuetako bat da, ez? Eta abia puntu bat da, egin ditugu harreman batzuk, eragile desberdinekin, gazte mugimendu desberdinekin, baina, bueno, uste dugu honek emango duela, ez? Beste harreman askotan sakontzeko, gazte desberdinak saretzeko, eta, bueno, ibilbide bat elkarrekin egiteko, ez? Ez bakarrik, bueno, bizitugun errealitateaz hitz egiteko eta edukiz betetzeko, baita aldarriz ere, ez? Eta orduan, urrengo hilabeteetan, bai, auzo eta herrietan egingo direla, pues, tokian tokiko errealitatei erantzungo dioten dinamika desberdinak, ez? Euskal Herrian bizien baitan, eta gero bai kokatzen dugula, ba, bueno, harreman guzti horiek, saretze guzti horiek, eta gazte, ez? Gazte masa horre guztiak ere, ba, izango duela rekorrido bat, izango duela ibilbide bat, eta hori kokatzen dugu, bueno, otsaiaren 16erako eginen dugun egun batean, ez? Hori guztiak kalera ateratzeko eta benetan argia ikuste izan hilabete hauetan egin dugun lan guztiak, ez? Kolektiboki eta prekarietatearen kontrako gazte oihu hori izan dadin kaleetan.